emailetan eta kontrasala izango ditzake, baina beti nola da kontra, ez? Eta ja, nolabait kontra joatearen logiko horretan oso gustora sentitzen naiz normalki. Pentsatzen nuen behar bada, hau ez da kodea jakinekoa. Baina era berean gero pentsatzen dut, demontre ez dago. Nuri esan badieten nahi duan egingo dut ez. Kulturak oroar, toki prekario bat badin badauka, euskal kulturak prekarioagoa bere zerauta. Hiru laguntzak eta zerran garrantzitsua ez da hilabete pasatzen ditugu hitz egiten ni ostatuak barruan jesarrita baitez kanpoan zenbat asko adierazten du gure herriari buruz horrek ikusten dut halako difuminazio bat euskaldun igual seria da norbera izan da dira nahi du euskaldun izatearen identitatearen eta hizkuntzak guzti hortan betetzen den funtzioa dela eta niretzako herria kultura eta hizkuntza baino oso politikoa horrelik gutxi edo, bai hizkuntzak erabat determinatzen du, nire ustez sorkuntzak, orain klaseak determinatzen du dana, dirudienez, ez da. Gainera hori, ez da, autopolitikoa da euskeraz egitea, hau da. Planeta honetako bi imperio, suntzitzaile, biltzaile, besteen desagerrarazle nagusien hizkuntzetan hitz egitea ez da politikoa. Euskaraz.